Next up, joining... Ondo da, orain online Iker daukagu AOETek startupetik eta goizane daukagu Artadi Baskide korporatibotik. Aurrera nahi duzuenean. Badakizue zenbat elikagai hondakin sortzen diren urtean? 7,7 milioi tona urtean. Ala ia 40 fabrikazio prozesutik dator. Eta horrek esan nahi du 3 milioi tona xahutzen direla urtean. Beraz, ez da sistema jasangarria. Arazoa ez da soilik ingurumenekoa, baizik eta ekonomikoa ere bai. Hala, lehenengo proiektu pilotu bat egin genuen eta Palper Asturiako enpresarekin lan egin dugu. Eta denbora errealean kontrolatu dugu zenbat esne erabiltzen duten bere produktuak egiteko. Hala, adibidez, jogurt grekoa egiteko murriztu eginda bere erabilera. Eta gantz kopurua murriztu ahal izan da. Gure konponbidea Aonir plataforma da. Hala, infragorriak erabiltzen ditu eta aukera ematen du plataforma horrek produkzio sistema kontrolatzeko. Lehengaiak egiaztatzen dira, bere ezaugarriak egiaztatzen dira, aldaketak eta balizko aldaketak egiaztatzen dira, eta giltzarriak diren osagaiak egiaztatzen dira etekinak areagotzeko. Hala, gailu bakar batekin gai gara datuak bidaltzeko PLC sistema bati, eskada sistema bati edo gauzen interneteko plataforma bati. Gainera, ez dugu hori bakarrik nahi. Hala, bere partnerrak nahi ditugu. Hala, sistema hori behar bezala funtzionatzeko oso garrantzitsua da erabat eguneratutako kalibrazioa edukitzea. Hauek dira adibide batzuk eta gure plataforma kasu hauetan erabil daiteke. Esnetik txokolatera, aragira, beti erabil daiteke baldin eta infragorria den argia erabil daiteke. Eta beste industria batzuetara aplika dezakegu. Beraz, zuen operazio kostuak murriztu nahi baduzue eta gainera zuen zauketarik gabeko produktuak areagotu nahi badituzue jar zaitezte gurekin harremanetan. Eta orain goizaneri ematen diot hitza beraiekin egindako proiektuari buruz hitz egiteko. Egunon goizane, ondo entzuten da? Bai, ondo entzuten da. Guk okinen ogia egiten dugu, aurretiaz egotzitako, izoztutako ogia egiten dugu, eta osasungarria den produktua dela uste dugu. Osasunean eta berrikuntzan sinesten dugu. Hala, Zumaian 200 bat pertsona lan egiten dute, 5 produkzio linietan, eta Lean erabiltzen dute. Hala, lan egin dugu AOTekekin eta garatu egin dugu monitorizazio inline adimentsua eta denbora errealean, ezetasuna, proteina eta gatza neurtzeko ogien masetan. Hala, konpromisoa dugu garapen jasangarrirako helburuekin eta proiektu honek helburua dauka kontsumo erantzulean. 12. garapen jasangarrirako helburuan. Hala, prozesuaren hasieran kontrolatzeko puntu bat eskaintzen digulako. Ikusi beharra dago gaur egun lineako operarioa kontrolatzen duela masa. Hori eskuz egiten du eta interpretazioak sor daitezke horren inguruan. Hala, garatu beharreko lanen konplexutasuna dela eta laborategian kontzeptu proba egin dugu eta hurrengo hilabeteetan aldaketa batzuekin egin behar ditugu lineako proba desberdinak. Azkenik gure helburua da datu horiek integratzea, NIR sentsoreak emango dizkigun datuak integratuko ditugu beste datu batzuekin eta hori egingo dugu gero aztertzeko eta horren ostean korrelazioak sortzeko produktu edo azken produktuaren atributuekin. Mila esker guztioi. Mila esker Iker, mila esker goizane, mila esker bioi.